Berton gaude beta bat eta beta bi unibertsitate eraikinen parean dauen enparantzan. Justo geu orain kokatuta gauden leku honetan Antzina Zamakona ontziolaren egoitza zegoen kokatuta. Izan ere, pabelloi hori udaletxeak erosi zuen eta eraitzi berton daukagun plaza hau urbanizatu ahal izateko. Plaza hau urbanizatu egin da ahalik eta erabilpen handiena eukiteko. Bai unibertsitateetatik kanpora burutu daitezkeen ekitaldiak eta ekintzak burutu ahal izateko, eta baita bebai bestelako ekitaldi kulturalak eta sozialak bebai berton burutu ahal izateko. Horretarako mobilerio barria ezarri dugu plaza honetan, guretzean kokatuta dauzen tunbonak direla adibide bat horrena, eta bebai gure inguruan kokatu daitezkeen bestelako mobilerio guztia bebai, aipatutako bertoko unibertsitateko ikasle guztiek erabilgarri izan dezaten ingurune erakargarri eta jasangarri baten inguruan kokatuta. Gure ondoan dagoen ur tankearen gainean bebai urbanizazioa burutu zen bebai erabilera anitzeko espazio hori lortzeko. Alde batetik ur tankea daukagu lur azpian, baina gainazalean bestelako ekitaldi kulturalak eta sozialak burutzeko espazioa diseinatu egin zen. Eta gure parean bebai daukagu Zamakona ontziolaren garabia. Berau restauratu egin dugu eta berkolokatu dugu enparantzaren honen erdialdean, berton izandako erabilpen industrialoren gomutagarri moduan eta bertoko historia gogoratu ahal izateko.